Gaurko ekitaldia oso ondo iruditu zait, pertsonei kontzientzatzeko, azkenien dara oso arriskutsue. Gaurko ekitaldia super ona iruditu zait eta interesanti bai, eta gauza asko ikasi dut bai. Gehien gustatu zaidana izan da bidizuek hori zeu zara adibidez zeuk sentitzen zuela hor zaudela. Bai, erabili dut mugikorra egon nahi erantzuten galderiek nire lagunegaz. Eta bai, super ondo iruditu zait galdera itxi eta mugikorra erabiltzi eta bai, jolas bat erabiltzi ikasteko momentuen bai da errezau. Oso interesgarria parezidu damiz, azkanien interesgarria izan diez bidizuek, txarlak eta dana. Azkanien istriputa gero ekarten den kontsekuentzisek eta ikusitze jentiei hiltze paralitik edo lan, azkanien ikusitze kontsizitze hartuten zu. Nire bai inpakta zait asko alaitzena. Bai, istripuaz gogoratzen dudan lehenengo gauza, nire txikitako lehenengo oroitzapena da. Lurrean botata nengoen, burua alde batera begira eta belarra ikusten nuen. Hori da nire lehenengo oroitzapena. Eta bai, bonberuena, beren anekdotak eta gertaerak oso gogorrak iruditzen zait. Deitu gaituen guri, heldu ginen istripure, alderdi batetik ikusi gendun kamioia, dandik 10 metrora edo kotxie. Hurbildu ginen kotxera, da kopilotoan neska bat, bizirik eguela ondino. Baina beste hirurek aplastetu zuen. Ikasi dut azkanien zarazuk eta albokuek. Niretzako hau ekitaldize oso garrantzitsua da nontzako, azkanien danako kingu momentue gerratuteko eta oso importanti dana kontzientzia hartuteko.